Bideo honetan, elkarbizitzako istorioak izango ditugu izpide. Baina itxaron, gehiago jakiteko, funtsezko hiru ideia edo kontzeptu argi izan behar ditugu. Aurreiritzia, kolektibo jakin batekoa izate utxagatik, kolektibo horretako pertsona batekiko jarrera mesfidatia da. Estereotipoak, kasu honetan negatiboak. Talde bateko kide baten edo gehiagoren ezaugarriak dira, eta haien talde sozial osora orokortzen dira. Zurrumurruak. Egia diren ala ez egiaztatu gabe, baina jende askok sinesten dituelako benetakotzak jotzen diren adierazpenak dira. Pertsona batetik bestera zabaltzen dira, eta pertsonei, taldeei edo ekitaldiei buruzkoak izaten dira. Gauza bakoitza zer den argi dugunez, jarraian, baso zoragarri hau erakutsi nahi dizuet. Izaki zoragarri bat bizi daan. Bai, bera da, Mari, ezagutzen duzu, eh? Marik ez du aurpegi hori izaten, kezkatuta dago. Izan ere, duela hainbat hilabetetatik, bere basoaren ondoan dagoen herrian elkarbizitza arazoak dituzte pertsona. Duela gutxi, kultura eta ohitura ezberdinak dituzte munduko hainbat tokitako pertsonak iritsi dira. Eta noski, hasieran, beti izaten dira desadostasunak. Baina herrian, nabari den ezinegon horren benetako arrazoiak zein diren jakin nahi du Marik. Horregatik, sorginari eta indartxuri, bilagun oso jakintxu dira eta herritarrek errespetu handia diete, gertatzen ari dena kontatu die. Herrira jaitsi eta guztiaren berri zehatza izan dezate. Sorgina eta indartxu jendearekin hitz egitera jaitsi direnean, Tartalo, oso beldurtia eta bakartia dena, herrira etorri diren pertsona berrien inguruko zurrumurruak bere lagun iratxo eta galtzagorriei kontatzen ari dela ikusi dute. Haiek, era berean, bizilagunen etxeetan sartu eta Tartalo ez jakintasunez esaten ari dena zabaltzen ari dira. Zurrumurru horiek jendea beldurtzen eta ikaratzen duten herensuge bihurtu dira pizkanaka. Diotenez, herrira iristen diren pertsonek laguntza ekonomiko eta etxe bizitza laguntza guztiak jasotzen dituzte. Ikastetxeetako hezkuntza maila gutxitu egiten da, eta kaletan delinkuentzia handiagoa da. Sorgina eta indartxu ikusi dutena kontatzera Marirengana joan direnean, Marik plan bat antolatu du. Gaueko argilei ere deitu eta Sorginarekin eta indartxurekin batera, herrira jaitsi dira egia eta benetako informazioa kontatzera, eta hala, herensugeak desagerraraztea lortu dute. Laguntza ekonomikoak eta etxe bizitza laguntzak pertsona guztientzat direla kontatu dute, haien jatorria edo zein dela ere. Horretarako, ezarritako baldintzak bete behar dira. Laguntza horiek ez daude migratzaileentzat soilik prestatuta. Gainera, ona da gure herrira migratzaileak iristea. Izan ere, zergetako diru gehiago biltzen eta biztanleria ez zahartzen laguntzen dute. Sorginak eta indartxuk bizilagunei kontatu die eskolako porrota klase sozialari, ikastetxeen potentzialari eta familien egoerari eta implikazioari lotuta dagoela, eta ez pertsonen jatorriari. Gainera, kasu askotan, migratzaileen hezkuntza mailak bertakoenen antzekoak izaten dira. Bestalde, azken 10 urteotan, delitu eta hutsegiteak mantendu egin direla, ez dira igo edo jeitzi. Eta aldiz, immigrazioa hirukoiztu egin dela aipatu dute. Ondorioz, ez dago zuzeneko loturarik migrazioaren eta delinkuentziaren artean. Gertatzen ari dena ikusita, Tartalo errudun sentitu da, eta herritar guztiei barkamena eskatu die. Baina batez ere, zurrumurruen eragina jasan dutenei. Onartu du beldurzelako asmatu zuela dena. Azkenean, herriko eta basoko kide guztiek orain herri anitza eta aurreritzirik gabea dela ospatzeko, Marik prestatu duen jaia egin dute. Izan ere, anistasuna da bizitzaren magia. Eta zuk? Zer egiten duzu zurrumurruak desagerrarazteko? Zuk ere, elkarbizitzaren alde lagun dezakezu. Elkarbizitza ez da magia, gure esku dago hori eraikitzea.
ez zaitez besoak gurutzatuta geratu eta ekin lanari. Jarraituko du.